Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez magazinera. Gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu, hortziral honetan, eta kasu honetan Alberto Madi abeitiarekin egonen gara solasean. Bera, Arantza, herriko Arantza hoteleko zuzendaria da, eta pasaden astean ekolabel zigilua, ziurtagiria eman zieten Nafarroan eta Penintxula osoan ere bai, bortz izarreko hotel batek ekolabela ziurtagiria lortzen duen lehenengo aldia da. Eta Arantza hotelari eman diote kasu honetan. Arantza hotelak, duela urte batzuetatik jasangarritasuna bilatzen du, bai energia kontuetan, bai uraren zikloan, berreskurapenean, eta bertze 11 kontutan. Albertok kontatuko digu nola izan den prozesu hau eta zein den Arantza hotelaren ikuspuntua. Eta hori guzia, baino lehen, betiko edukiekin hasiko gara. Lehenik eta behin, efemerideak. Gaur San Patrizio eguna. San Patrizio, santuaren omenezko eguna eta Irlandako jaiegun nazionala. Kanadako Ternua eta Labradorren eta Karibeko Montserrat uharteetan ere jaieguna da. Munduko hainbat hiritan Irlandarren omenezko desfileak egiten dira. 1901 martxoaren 17an, Vicent van Goghen margolanek arrakasta itzela izan zuten Parisko erakusketan bera hil eta 11 urte ondoren. Erakusketa honek bultzada handia eman zion margolariaren ospeari. 1949an, Tibeten Dalai Lamak Tibetetik alde egin eta Indiara joan behar izan zuen. Eta 1962ko martxoaren 17an, abiadura handiko trenak lehen bidaia egin zuen Japonian, Tokio eta Osaka artean. Goazen gaurko lerroburu nagusiekin. Erdiz Bizidi plataformak parlamentuan lan saio izan du gaur goizean Nafarroko gobernuko alderdi politikoekin. Lab sindikatuak adierazi zuenez kasu gehiago agertzeak baieztatu du osasun bidean esklusibotasunaren praxi txarra orokortuta dagoela eta ustelketaren aurkako bulegoak berehala ekin behar diola. Datorren larunbatean sindikatuak eta osasun plataforma deituta mobilizazio garrantzitsua izanen da Iruñan, osasun sistema publiko duin baten alde eta privatizazioen aurka, golenetik aterako da arratsaldeko 8etan. Eskubide sozialetako departamentua familiei zuzenean laguntzeko 7 milioi euroko laguntza sorta bat onartu du. Etxe bizitzak alokairuko parke publikoaren funtzio soziala balioesteko kanpaina hasi du sare sozialetan. Irujo kontseilariak Nafarroan mobilizatutako 2.000 milioi eurotik gorako enpresa inbertsio berria nabarmendu du. Izan zaite Iruñazale eta parte hartu voluntarioendako udal programan zure esperientzia, zure denbora eta zure ezagutzak hiriaren alde eskaintzeko. 16 urtetik gorakoek edo, baimena izan ez gero baita 12 urtetik gorakoek ere eman dezakete izena. Donamariko baserri batean izandako sutean 9 behi eta hil egin dira. Nafarroko arrazakeriaren aurkako zinemaren 2. zikloak emakume migratzailek ikusentzunezko industrian duten rola aztertuko du. Markeline konpainiak ganbara antzerki eskainiko du larunbatean beran arratsaldeko 7 kulturetxean. Ea zer dagoen agenda kulturalean aste honetan. Eta hortziralean, astokeriak eta astokizunak hitzaldia Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 7etan Peio Belaskoainen eskutik. Eta errotze eta deserrotze literarioak zikloan Lurraz beste liburuaren aurkezpen solasaldia. Labagunean atxaldeko 7etan, Iratxe Erretolaza, Danele Sarri Ugarte eta liburuaren idazlea Garazi Arrula izango dira partaideak. Eta igandean, udaberriarekin jolasean aurrentzako eskulan tailerra ospatuko da, martxoaren 19an beraz, 8etatik 7etara biltokin. Udaberriko loreekin eskulanetan arituko dira aurrak prezioa 3 euro eta hartze kontzertua Utsun txalaparta eta Jei Irukotearen eskutik atxaldeko 7etan Berriozarko entzunaretoan. Jazz errepertorioa du modu berrituan interpretatuta eta mitologia oroitzapenekin.
Ikus ditzagun orain egunkarien azalak aktualitateari errepaso txiki bat egiteko. Diario de Noticias egunkariaren kasuan lerroburu nagusian, enpresek 2.200 milioi euro inbertitzen dituzte Nafarroan eraldaketetarako. Proiektuak eraldaketa ekologikora eta digitalera bideratuta daude, ekonomia linealetik ekonomia zirkularrera pasatzeko asmoarekin. Ekimen horiek 8.600 enplegu finkatzen edo sortzen dituzte. Ordainketaren erdia Volkswagen elektrifikatzeko da landabenen. Argazkian berriz jendea musikari gazte batzuen emanaldia txalotzen eta izenburuan kontzertu inklusiboa. Kontserbatorioko kideek San Jose desgaitasunari arreta integrala emateko zentrora eramaten dute musika. Berri gehiagotan irati euskarazko filmik arrakastatsuena. 120.000 pertsonak baino gehiagok ikusi dute 3 astetan Paul Urquijoren luzemetraia. Eta ustelkeriaren aurka medikuen iruzur gehiago salatu dituzte esklusibitatearekin sindikatuek. Eta azkenik legebiltzarrak 850 burutara mugatzen du etxalde berrien maximoa. Diario de Navarraren kasuan, Europako Banku Zentralak 3,8%ra igo du diruaren prezioa, baina likidezia agindu die bankuei. Interestasak 0,8% igotzen ditu berriro inflazioaren aurkako borrokan jarraitzeko. Argazkian berriz, zenbait medikua geri dira eta izenburuan, adituek osasun zentroen antolaketa zaharkituaz ohartarazi dute. Berri gehiagotan Diario de Navarran, Nafarroak urtero eiza txakurrei txertoa jartzera behartuko du, eta fidantzari gabeko espetxealdia Atarrabiako hilketagatik atxilotutakoarentzat. Gara egunkarian lerroburu handi batean, EH Bilduk erreforma erraztuko du alarguntza pentsioa igo ondoren. Ministroen kontseiluak pentsioen erreforma onartu zuen lege dekretu gisa, baina kongresura eramango du. EAJak asteazkenean iragarri zuen babesa. EH Bilduk atzo egin zuen hainbat hobekuntza hitzartu ostean. Argazkian erreala ageri da eta izenburuan Erroma harritsu batek ez dio aukerarik utzi errealari, utz bukatu dute. Berri gehiagotan, Macronek asanbladako babes faltaren aurrean dekretuaren alde egin du, osasunbidearen esklusibitatea urratzen dute beste 10 mediku aurkitu ditu labek 2 egunetan, eta Kitchen kasuan UPV-EHUk ustezko espioitza kasua gaitzetsi du eta salaketa ipini aukera ikertzen ari dira. Berria egunkarian lerroburu nagusian, Macronek asamblean bozkatu gabe atera du aurrera erretretaren erreforma. Frantziako gobernuak konstituzioaren 49.3 artikulua baliatu du legea onartzeko bozketa irabazteko zalantzak zituelako. Oposizioak zentsura mozioak aurkeztuko ditu, haserrea handitu da karrikan. Argazkian berriz manifestaziora deitzeko agerraldia atzo Donostian. Izenburuan Euskalgintzaren deia hezkuntzan. Euskarazko hezkuntzaren aldeko mobilizazioa antolatu dituzte Hego Euskal Herrian hilaren 23rako. Eta berri gehiagotan, espetxean sartzeko 10 eguneko epea eman diete De Miguel auziko zigortuetako 4, baita ere Europako Banku Zentralak puntu erdi igo ditu interes tasak 3,8%raino, eta bukatu da Europa Ligeko errealaren ibilbidea. Eta Euskal Herria irratian, lerroburu nagusian, egonkortze prozesuek administrazioaren erdalduntzea eragin dutela salatu dute. Administrazioan euskaraz taldeak oharbidez azaldu du hainbat erakundetan euskara erabat baztertua izan dela. Alboko berrian gogoetak zirimiria ater dadin. Azkenik, 400 zuhaitz karbono aztarna konpentsatzeko. Asteburuko eguraldia. Ostiral iluntze honetan gaur eguraldi ezegonkorra. Goizean goiz erdi mailako eta goi-hodei ugari izan dira eta ez da baztertzen noizbehinka tanta batzuk botatzea gerorako. Goizean ostarteak gailenduko dira eta eguerdi inguruan giro epela eta eguzkitsua izango dugu leku gehienetan. Goizean hego osagaiko haize ibiliko da. Aldaketak arratsalde erditik aitzinera etorriko dira, hodeiak ugaritu eta zaparradak botako ditu eta zaparrada trumoitsuak izan daitezke. Haizeak kostaldean mendebal, ipar-mendebaldera egin dezake eta horrek temperaturaren jaitsiera eragin dezake. Bihar larunbatean euria eginen du egunaren bigarren partean.
Egunaren lehen partean hego-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta orduan neurtuko dira eguneko temperatura altuenak. Gainera, naiz eta hodei ugari izan ostarteak ere irekiko dira, bereziki hegoaldean eta ekialdean. Eguerdi inguruan haizeak mendebal-ipar mendebaldera eginen du, freskatu, hodei ugaritu eta euritara joko du. Zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Eta igandean giro goibela batez ere ipar isurialdean. Hodei ugari izango dugu zeruan, euria egingo du eta temperatura dezente jaitsiko da, balio altuenak 13-14 gradu artekoak izango direlarik. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, gauean atertzera eginen du eta ostarteak irekiko dira, gauzak horrela, leku batzuetan eguneko minimoak gauean neurtuko dira. Hegoaldean zailagoa izanen da euria egitea eta hodeitza are saretuago egonen da. Arantza hotelak berri on bat eman digu azken egun hauetan, izan ere, ekolabel zigilua jaso dute, Bortz izarreko hotel batek Nafarroan eta adi penintsulan bertan lehenengoz lortzen duena ekolabel zigilu hau. Bueno, gaurkoan, hain zuzen ere horretaz jardungo dugu eta horretarako Alberto Madina Beitiarekin egonen gara solasean, hain zuzen, Arantza hoteleko zuzendariarekin bera kontatuko digu, pixket nola izan den kontu hau, eta baitere, izanen dugu aukera, Arantza hotela bera ezagutzeko, beraz, lehenik eta behin, arratsaldeon, Alberto, eta mil esker gurean egoteagatik. Kaixo, arratsaldeon eta mil esker aukera emateko, hor lortu indugun txostena, emateko ezagutzea Nafarroako jendeei. Alberto, nola hartu zenuten berri hau, ezagit, zer moduzkoa izan zen egun hori? Egia esaten azkenean izan dela hilabeteak paperakin eta bueltak ematen, eta egia esaten zorionun handiaekin, zeren eta guretzako oso importantea, hasieratik hasi ginen gure zorrea begiratzen pixkat sostenibilitatearen aldetikan izatekotan, eta azken finean Europa mailatikan ematen duen txostena, izaten da ekolabel, eta guretzako pozgarri handia. Hortzen zigilu hori, beraz, erraten genuen bezala, gainera eski berezia. Arantza hotelaz, galdetuko dizut, Alberto, erraten genuen moduan, zerbait kontatzeko izan ere egia da, batez ere, hoixen ez, Bortzirietan, baita Malerrekan eta baztanen, bidaso inguru horietan aski ezaguna da, baina akaso Iruñerriko jendeak ez du ezagutzen. Zer kontatuko zenigun, Arantza hotelaz? Arantza hotela da hotel bat, 5 izarrekoa, bakarrik helduentzako. Zen eta dena dago egina amodiozko historia bat, eta bikotentzako dago prestatuta. Eta, egia esaten Nafarroan, jende gutxi etortzen dan, ze beti, beti pentsatzen dugun kanpoan daukagun gauzak, eta nik uste dut hemen Nafarroan, iparraldean, hemen Arantzan herrian, daukagula hotel bat, 11 logelakin, logela bakoitza dauka 50 metro karratua 120 arte, eta, saiatzen egia, mimatzea pixkat guri bezeroi. Arantza hotela, erraten genuen bezala, gure inguru hauetan, xaloa sortzez bastan bidasoak da, anaske ezaguna da, orain Iruñerriakoak ere ezagutzen duzue, gomendatzen dizuegu, hortxen sartzeko baitere webgunean eta bilatzeko informazioa paraje aski ederretan, hori da seguraski ere bere bertute nagusietako bat, Arantza hotelarena. Alberto, ekolabel zigilu hau, ezagit, denbora eramaten zenuten horren bila, edo nola izan dago, erran edo sorpresa moduko bat izan da, edo nola baitere zuek bilatu duzue, bazenekiten posible zela zigilu hau lortzea? Guk hasi ginen, justo pandemia zinenean, hasi ginen prestatzen edo bilatzen nola izaten dira dokumenta zeskatzen duten, zeskakizunak behar dira. Eta ikusten genuen nahiko exigentea dira, eta hilabeteak urte eta piko izan dira lortu arte txostena. Eta, egia esaten eskatzen dute, eta, egia esaten beste ziurtagia daukagula, baina ekolabel izan da eskatzen dutena handienetarikoa. Kontatzen aldi guzu pixkat, Alberto, zein diren irizpideak ziurtagiria lortzeko? Hasieran esaten da uraren aldetikan, gero baita ere guk energia lortzen ditugun energiak izaten dira biomasa
eta baita ere, dakagula baita ere plakak, solarrak eta hoi, eta gero, printzipioz, nola izaten da leihoak, argitasuna, eta gauza horiek bilatzen dutela oso importante, no? Esan nahi dut, naturan aldetikan alik eta aprobetxatzeko alitek eta gehiena daukagun gu hemen naturan, bai hotel barruan aprobetxatzeko, no? Aislamentua, gero erabiltzeko alik eta gutxiago kalefakzioa adibidez, edo baita ere osgailuak, eta, gauza horren aldetikan behatzen dute asko, no? Ze konsumio eta ze daukasun. Gero baita uraren aldetikan baita ere importantea, eta gu daukagula manantial propioak, iturriak, eta horren aldetik baita ere importantean da, eta nora biltzen du, eta nora berreskoperatzen dugu ura baita ere. Eta, Arantza hotelean badago, nola baita ere ura berreskuratzeko sistemaren bat? Bai, gu daukagu hasieratik genukan hemen, jarrita, eta, saiatzen egia alik eta gehien, no? Erabiltzea natura ematen digutenean, baina baita ere, usten dugunean baita ere, usteko alik eta garbiago. Gero baita ere, izaten da reziklajen aldetikan, baita ere, baina, hori da, edozen etxe bezala izaten egia. Aipatzen duzue, hain zuzen ere, atera duzuen prentsa barrean, Arantza hotela 100% jasangarria dela. Aipatu dituzu orain elementu batzuk, bertze bat bururatzen zaidana izan daiteke elikadurarena, hau da, janaria ere bai, nolabait ere zaintzen duzu ikuspuntu ekologiko edo jasangarri horretatik? Bai, guk hasieratik beti saiatu indugu hemen inguruko ekoizlearekin lan egiteko, baina ekolabel eskatzen dute alik eta, kilometro asko eta, gutxiago egiteko, baita ere bion aldetikan behartzen dizutela, eta, egia esaten, etapa hontan hasi gea, pizkanaka gure kartan daude produktuak alik eta gehiago edukitzeko elikagaia gertuago, eta baita ere bion aldetikan. Eta gero, aipatzen zenuen bertze elementua, paisaiarena, ez? Kasu honetan, bai hori ere garrantzizkoa dela ziurtagiri hori lortzeko, karo, Arantza hotelaren kasuan, ez? Presentzia handiko zerbait da, leiho handi horiekin, ez? Eta inguratzen dizuen paisaia eder horiekin. Baina horrek zer erran nahi du, Alberto? Hiri batean, adibidez, ekolabel zigilu hau lortzea oso komplikatu izango zela? Hau da, paisaia naturalak beharrezkoak dire zigilu honentzat? Ez da hiriburua edo hemen mendian tartean gauden bezala. Esan nahi dek, ze leihoak handia ditugula, da energia hori eguzkia ematen digutena baita ere aprobetxatzeko. Horretarako ez dugu erabiltzen, edo erabiltzen dugu gutxiago argindarra. Edo kalefazioen aldetikan. Orduan, izaten dute aislamentuak eta gero ze motako leihoa ditugun baita ere horren aldetikan. Eta, importantena horren aldetika, erabiltzeko gauzak alik eta gutxiago ematen duten elektrizatzearen aldetikan, erabiltzeko horren aldetikan. Norbaiteri, Alberto, kezkagarria egingo zaioa kaso errango du. Orain badirudi, ez dakit, ez? Ekologikoa, ez? Bihurtzen ari dela akaso baliabide ekonomiko, ez dakit, ez? Haundiak dituzten pertsonentzako zerbait, ez dakit, ez? Kezka sozial hori egon daiteke, ez? Batean, hoixen, ez? Produkto lokalak eta sanoak ekologikoak lortzeko, ez dakit, ez? Gehiago ordaindu behar dela, ez dakit, hori nola ikusten duzuzu? Hombre, a ber, egia esaten, adibidez nik juten naiz eta baratza batean eta ekologikoa baldin bada, produzio askoz gutxiago eta garestia izan behar da. Orduan, deno badakigu denda batea juten bagea eta erosten badugu zerbait bio eta zerbait gertutakoa, eta nik uste dut horren aldetikan denok behiatu behar dugula. Ze gero azken finean ekartzen ditugu, ez dakin nondikan letxugak adibidez edo zein gauza, eta izan behar da kilometrajeak, kamioiak eta hori eta kutsadaren aldetikan importantea da. Garestiagoa, baina gutxienez baita ere dirua gelditzen da hemen inguruan eta gure lortzeko gure inguruan mantentzeko, porque gaur egun oso zaila da proiektu bat horrela bio bat ateratzeko aurrera eta gure artean lagundu behar geha. Pentsatzen dut guztionek, Alberto, eskatzen duela burua ustean dana bat, ez? Inbertsio batzuk berez, plaka horiek lortzea, zuen manantialak hau bestea, errango zenuke, gero horrek, ematen diola baita ere Arantza hotelari, hau da, egiten duzuen lanketa guzti horrek, jasangarritasunaren bila, gero aportatzen dio, ematen dio Arantza hotelari ere bai. A ber, nik uste dut guk aspalditikan dakagula biomasarekin, peletz eta egurrarekin, eta egia esaten hoi posaldu guzan, askoz
nola gainera daukagu hemen egurra eta askoz interesgarria izaten ari da. Plakaren aldetikan daramatzagu 2 urte, no? Orduan behiatzen ari gea. Adibidez, urrengo proiektua Arantzatelekoa izaten da guk erosten dugun energia hoi, sosteniblea da 100% baita ere, baina erosten duguna baita ere gu produzitzeko, no? Hemen sortzeko energia hori behar dituguna. No? Orduan hor gaude ikasketak egiten. Gertatzen dena da, gauzak horiek ez dira erreza, zeren eta oso ez dakit, horrela aurkitzeko ingenieria bat eta laguntzeko eta benetazkoa izateko zer den, zer produzitzen duen oso zaila da aurkitzeko ingenierioak eta Eta, bueno, badaude plaka interesgarria dira, baina gero jakiteko noiz amortizatzen duzun eta oraindik ez dakigula, no? Esaten dute 10 urtetan, baina jende guztia esaten dute 10 urtetan. Gero jakin behar da, ze guztia ematen du, nola euritzoa izaten den egunak, edo neguak, edo horren aldetik, no? Baina bigarren, urrengo etapa Arantzatelekoa izango da jarraitzeko lanean, eta nik espero dut hemendik aurten jakiteko nola izango da etorkizuna eta zer inbertsioa egingo dugula sortzeko gure indarroi produzitzeko gu hemen zuzenean. Alberto, kontu guzti hauek bezeroek baloratzen duten zerbait da, hau da, zuen manantialak erabiltzea, pixka zuen energia sortzea, jasangarritasun hori nolabait ere zaintzea, gero ere bezeroen, eskertzen duten zerbait da, bilatzen duten zerbait da? A ber, depende nondikan esaten nahi da. Esaten badugu, Europatikan edo Estatu Batuetekin etortzen dira, gehienak eskertzen dute eta baita ere bilatzen dutela horrelako produktua, no? Hemen Euskal Herrian eta baita ere. Gero Espainian mailan pizkat ikusten ari naiz jendea ez da hain sensiblea, no? Baina nik uste dut, naiz eta ez sensible edo etorkizuna izaten da oso argi eta garbi, no? Joan behar gara bide horretara, porque, nola dauden egoerak, nola ze koste daukagun argindarrak eta gauz produktuak izan behar da horren bidean, no? Eta, nik uste dut baita ere natura hitz egiten ari da pizkat argi eta garbi eta zerbait aldatu egin behar dugu. Bide hau dala edo ez dala, ez daki ziur, no? Baina gu saiatzen egia hemendikan sortzeko ahalik eta sostenibleagoak izateko. Eta gero gure berezeroak baita ere nik uste dut ahalik eta gehiago eskatzen ari da edo eskatuko dute. Hortxe, aipatzen genuen, Ekolabel zigilu hau lortzen Nafarroko eta Penintsulako lehenengo hotela, Bortzizarretako behintzat lehenengo hotela, Alberto kontatzen zigun moduan, urteetan zaindu eta bilatu duten jasangarritasun horren nolabait ere saria edo emaitza zigilu horrekin. Alberto, aprobetxatuko dugu galdetzeko baita ere, Arantza hotela pixkat kontatu diguzu zer den, baina galdetu nahi dizut hortaz gehiago, hau da, nolabait ere, ingurune horretan, Arantza hotelak zer nolako garrantzia duela errango zenuke pentsatzen dut, Arantza herriari berari, eskaintzen diola ere, ez? Zerbait ere hau da garrantzitsua dela herri horrentzat baita ere. Bai, zeren eta gure bezeroak izaten nahi dira, dakagula 2 motako bezeroak, bat ospedatuta daudenak eta besteak etortzen diran espara edo bazkaltzera edo zerbait hartzera, no? Orduan, hotelan daudenak izaten dira 2-3 egun egoten dira hemen hotelean kotxea normalki ikutu gabe, no? Porque gure esperientzia da dezkonestatzeko pizkatxo bat egoteko parejan tartean eta natura eta arnasa oso garbi hartzeko eta baita ere elikagaien aldetikan baita ere lana egiten dugu, no? Orduan saiatzen egea baita ere, ez bakarrik gelditzeko hotelean, baizik eta hemen inguruan eta baita ere herrira joteko, gu ditugu adibidez, no, astu zailen esateko, dakagula bizikletak bateriarekin edo kotxeen kargadoreak elektrikoak, no, hemen daukagula, no. Orduan horren aldetik bizikleta edo oinez juteko herrira eta disfrutatzeko herrian batzutan daude giroa edo baita ere jatetxe batera edo ezagutzeko baita ere ingurukoan, no. Nik uste dut horren aldetik baita ere, hasieratik gure plangintza izan zen apostu bat egiteko ez bakarrik Arantzatela, baizik eta hemen inguruan. Gero beste bezerak nahi dute deskubritu edo ikusi baita ere Nafarroako iparraldeko beste lekuak eta juten dira baita ere atzerritera bereziki juten dira ez dakit Donestebe edo Zoramurdi edo juten da bodega batera hemen Nafarroan osonak daudela eta horren aldetikan apostu egiten dugu ezagutzeko ez bakarrik hotela baizik eta Euskal Herriko kultura eta gastronomia eta horren aldetikan. Eta gero beste bezeroak etortzen dira Nafarrotikan edo hemen Gipuzkoatikan etortzen dira bazkaltzera, gu gombidatzen dugula baita ere ez bakarrik bazkaltzeko, baizik eta esperientzia bat egiteko, no?
Arantzatela daukagu spa bat pribatua, esan nahi dut pribatua da bikotentzat bakarrik erreserbatzen dela espazio bat 100 metro karratua, eta horren aldetikan bazkaldu bainoen juten dira eta gero, nahi badute lehenago edo ondoren, bueltatxo bat hemen emateko hemen inguruan, ze gauzak oso polita daukagula hemen gertu, eta batzutan jendea ez du ezagutzen. Alberto, galdetu nahi dizut baita ere bortz izarren kontu horretaz, zeren, zuentzat pentsatzen dut ohiko ez dakit lenguaia eta kontzeptuak direla, baina guk akaso ez dugu hainbertze ezagutzen erran nahi dut. Zer da bortz izar? Zer erran nahi du horrek? Zer da, ez ze aldea dago lau izarrekin? Ez dakit hortaz pixkat kontatzen aldi guzun. Bai, bost izar izan behar dira, Nafar gobernuko turismo saila ematen dutela, eta, inspektorien aldetikan etortzen dira, eta bilatzen dute, espazioak, argitasuna sartzen den, kanpotikan, gero prestazioak, no? Adibidez gu daukagu OE bat, daukala Hastens deitzen dana, eta zaldiaren hilarekin egindakoa, no? Egiten du Suezian, eta egiten dute eskuz, no? Baita ere, natural aldetikan. Gero baita ere, behatzen dute luminez argitasuna artifiziala dagoen eta prestazioak ditugun hemen, no? Jatzea, nola esaten dira gozariak, nola dago dena prestatuta, eta pizkat horrela aldetikan da bost izarreko asuntua, baina bereziki da metro karratuak eta ze prestazio daukan logela eta instalazioak edukitzeko. Adibidez, spa edo masaiak edo adibidez daukagu dastatzeko gela bat baita ere horren aldetikan gehitzen duela produktua edo esperientzia guk esaten dugun bezala arantzako esperientziari. Eskertzen dizugu, Alberto, akitu nahi dut galdera batekin, eta da pixket ea nolabait ere testu inguru ekonomiko honek, ez badakigu, pixket krisia hitza entzuten ari garela gero eta gehiago, azkeneko egun hauetan izan ditugu bi berri, nahiko esanguratsu ez, Silicon Valley Bank alde batetik, ez erori egin dela, Credit Suisse Bank baita ere, erran nahi dut, ez, testu ingurua pixkat, tensatzen ari da, edo zailtzen ari da, galdetu nahi nizun, beldurra ematen du pixkete etorkizunera begira egoera ekonomikoak? Beldurra ez dakit beldurra. Egia esaten beldurra ez dugu eduki eta beti pentsatu behar dugu positibo aldetikan, no? Baina bai egia esaten daramatzago urte batzuk pandemiarekin, gero Ukrainiako gerrarekin, gero guain ateratzen ari da, baina egoten da momentua ez dago lasaitzen, no? Ez digutela usten, no? Demora guztia daukagula berri oso txarrak, no? Baina, nik uste dut, pentsatu behar dugu, aurrera joan behar dugu, gu talde oso gutxi gea, elkarrekin egin behar dugu lana, eta, guain arte pasain ditugula, espero dugu baita ere aurten aurrera eramateko, eta, ez da izango erreza, baina, beti bediatu egin behar da, eta baita ere, horren aldetikan baita ere gu saiatzen egia bilatzen beste bezeroak lehen ez genuen bilatzen, no? Komerzial aldetikan, no? Eta baita ere, ikusi behar da, no? Egia esaten, nik espero dut izango dela urte lasaiago, pasaen urteak bezalakoak konparatzeko, porque bestela izaten da egoera pizkat psikologiko aldetikan ez dira erreza, no? Baina, esaten duen bezala, izan behar positiboak eta aurrera begira. Arantza Hotelak erraten genuen moduan, ekolabel zigilua ziurtagiria lortu du, bortz izarreko hotel batek, Nafarroan eta Penintsulan lortzen duen lehenengoa. Hortxe, gure ingurunetan badugun hotel berezi hori, gaurkoan pixkat ezagutzeko aukera izan duguna, nor eta bere zuzendariaren bitartez, Alberto Madina Beitia. Beraz, eskertzea beraz bakarrik gelditzen zaigu, Alberto, mila esker gurean egotegatik, eta, denbora hau hartzeagatik. Bale, mila esker zuei aukera emateko eta gomidatzen dut jende guztiari Nafarroakoa hemen etortzeko eta ezagutzeko, porque lekua polita eta nahi dutena aukera dokatela ikusteko hotela arrazoi gabe. Eskerrik asko, eta hurrengo arte. Zuei, mila esker, agur bai. Ikus ditzagun orain, Iruñe herriko udaletako zenbait albiste, zehazki Atarrabia Zizur Nagusia eta Iruñeko udaletakoak. Atarrabiako San Andres Scout taldeak, Ezkaba Gazte Artzainak proiektuaren bitartez Atarrabiako Ezkaba mendiko ingurune naturala hobetzeko ekintzak bultzatu eta jarraitu nahi ditu. Atarrabiako Scout San Andres taldearentzat garrantzitsua da, gune hori berreskuratzeko lanean jarraitzea eta 2022ko udan izandako suteak saihestea.
Eta horretaz gain, Atarrabiako udaleko berdintasun zerbitzuak 2023ko Atarrabiako emakumeen eta gizonen arteko aukera berdintasuna sustatzeko proiektu eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia argitaratu du. Berdintasunaren aldeko proiektuak garatu nahi dituzten Atarrabian erroldatutako elkarte edota pertsona taldeek aurkezten aldute. Eskabideak aurkezteko epea martxoaren 31an amaituko da. Eta azkenik deialdia garbiketako 4 lanpostu huts lekualdatze lehiaketa bidez betetzeko. Zizur nagusian desfibriladoreak jarri dituzte eraikin batzuen kanpoaldean. Gaixotasun kardiobaskularrak eta horien artean bat-bateko heriotza mendebaldeko munduko lehen heriotza kausa dira. Frogatuta dago bizirauteko aukerak asko handitzen direla berehalako erantzun batekin. Besteak beste, oinarrizko bizi euskarriko maniobrak eta desfibrilazio elektriko goiztiarrarekin. Hori dela eta Zizur Nagusiko udalak osasun arloko udal programari jarraituz 5 desfibriladore jarri ditu kanpoaldean zenbait udal eraikinetan. Maia alkateak Iruñak berrikuntzaren eta jasangarritasunaren alde egindako apustua nabarmendu du Navarra Innovation Technology Hub kongresuaren irekieran. Iris Polo de Innovación Digital de Navarra erakundeak antolatutako biltzarrean administrazio publikoak, enpresak eta profesionalak bildu dira. Baitere gerra hasi zenetik laguntza humanitarioan eta errefuxiatuei harrera egiten duen klusterrak antolatuta Ukrainak astebeteko jarduerak egingo ditu Iruñean. Iruñeko udala lantalde horretako kidea, gainera lankidetzan aritzen da eta edukiak eta espazioak ematen dizkio programazioari. Eta azkenik 6 nerabe Bruselara joango dira apirilean Europako erakundeak hobetzeko ezagutzarekin. Coworkids enpresak antolatutako Destino Bruselas programari esker. Iruñeko 26 ikastetxeetako 58 lan aurkeztu dira programaren 2. ediziora. Hauxen dena gure partez gaurkoan, magazinean, akitu baino lehen, lehengo eguneko manifestazioko irudi batzuekin utziko zaituztegu, zehazki osasunaren defentsako manifestazioko irudi batzuekin, eta bertzerik gabe, hauxen, hortziral honetan eskaintzeko genuena, asteburu hona pasa, eta astelenean ikusiko gaituzue berriro ere. Eta zendu da dituzke, gorri. Eretzek makillatu zaitu zaizea, neri egin diazea, Harri jarri zuek.
larrien krisi testuinguru honetan, sektore sozial behartzuenok ari gara egoera honen ondorioak larriak pairatzen. Baita hemen ere, arratsakoa. Botere ekonomikoak etengabe etekinak pilatzen jarraitzen duen bitartean. Botsa auzolanetik honako hauek salatu nahi ditugu. Argiaren, gazaren eta erregaiaren gehiegizko prezioa. Egosketaren oinarrizko saskiaren igoera. Etxe bizitzaren prezio eskandalagarria. Eta nola ez, lortzea asko kostatu zen eta orain arriskuan dauden hainbat oinarrizko eskubideen okertzea. Hala nola kalitatezko osasun publikorako eskubidea. Kontzentrazio honen arrazoi nagusia. Botere publikoak, arreta publikoa hondatzea ahalbideratzen ari dira. Klinika pribatuak kontuak izitzen dituzten bitartean. Hartu gabeko telefonoak, hitzorduak atzeratzea, itxaron zerrendak eta gastu farmazeutikoa handitzea, ospital pribatuetara bideratzea, eta osasun pribatuerakin izandako hitzarmenak, behin-behinekotasuna eta sektore plantilla, finkatu gabe egotea. Ez da ezer kasualitatez gertatzen. Horren guztiaren aurrean, lehen mailako arreta eta osasun publikoa indartzea eskatzen dugu. Inbertsioak orain, gora retzapea auzolan. Bajo el paraguas generalizado de una crisis que parece no terminar nunca, quienes la estamos sufriendo somos los sectores sociales más desfavorecidos, también aquí en La Rocha, mientras el poder económico sigue acumulando más y más beneficios. El precio de la vivienda y, como no, el empeoramiento de derechos que costaron mucho conseguir y ahora peligran a Rocha y Auzolan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.